Opa, atzaldeon, bueno, gaur sokorrismuko bideo baten gau, eta gaur apur bat berban gau, golpe kalorren buruzko hortik itzein gau, bale? Orduan, apur bat hasieran golpe kalor bat diagnostikateko ze kontutan hartu gero gauen. Bale, ba, gexen ba, normalin biktimik eukitzen hau, ba, kalentura handixak, ba, okileike hasta berre gradako kalenturak. Orduan, biharnez izaleike bai asala, eukileikela gorritxasun fuertikin, bai arpexan, bai eskutan, ero bestelan ni ziku, bai, piel seka esaten ana. Bale? Hirugarrena, konbultsionaten hasi leike bai. Eta laugarrena, botak hasi leike bai. Bale, orduan, eukibir dugu kontutan, lehenko eta behin PLS, posizion lateral de seguridan epiniko gendun, horre botak hasten bada, ba, eze biaik eta eze ostru juteko. Gero goen duen paino hotzakin eta goen duen bustixakin, ba, bai asiletan eta bai inglitan eta bai kokotin epiniko gentzan. Eta lehenko eta behin goen duen leko gerizpe daun ero leko fresko bat erron. Horretxe kontutan hartuko duke. Eta garrantzitzuena lehenko kutik bat bira deitxuko goen duen. Erose pasaten badabe, ba, beste sartuko bazir ditxake erose atxik ba, parada baten edo dan alaku, ba, erose pasaten badabe bai, ba, lehenengo gutik bat bira gehitxuko benduke. Orduan, gaur bideoa, golpe kalorri deritxon bideoa, sokorrismotik eginda, kontuten hartuko benduken gauzak. Ados? Bueno, aio, venga, urrengo arte, agur!